Kaixo guztioi eta ongi etorri ikusi arteren lehenengo programara. Hemen zaiako hainbat gazte elkarrizketatuko ditugu eta haiek egiten dituzten gauzak ezagutaraziko ditugu. Gaur Arrapizu Bigare gonbidatu dugu, klabe jolea da eta Bilboko eta Euskal Herriko kontserbatorioan ez ezik, Agako Herbehereetako kontserbatorioan ere ikasi du. Bueno, Arrate badakigu, klabea teklatua duen tresna bat dela, baina azaldu dezakezu pixka bat nola jotzen den tresna hau eta zergatik aukeratu zenuen hau jotzea. Bai, tresnak teklatua daukanez, teknikoki pianoaren antzeko izan daiteke, baina beraz teknika ez da berdina. Bai, instrumentu honek ariak dituelako, baina ari horiek ez dirarako kolpatuak. Bai, zimikatu egiten dira, luma batekin zimikatzen dira. Orduan, batzuetan bi teklatu izaten ditu instrumentuak, edo bai, bat izan dezake, instrumentuaren jatorriaren arabera izaten da hau, ze klabe guztiak ez dira berdinak, hau da, klabe bat italiarra izan daiteke, frantsesa, alemana, ingelesa, dena delakoa. Eta instrumentu horietako bakoitzak nolakotasun desberdinak dauzka. Orduan, teknika oso antzekoa da guztietan, baina ere historiaren atal bakoitzean edo instrumentuak nolakotasun desberdinak zituen evoluzionatzen joan zelako. Orduan, teknika ere desberdina da, herrialde bateko musika jotzen dozunean edo bestekoa, esan daiteke. Eta estetikoki ere musika hori oso desberdina da. Eta besteari dagokionez, nola hasi nintzen jotzen, 19 urte nituela musikenen nengoen, han ikasten ari nintzen, eta nire piano irakasleak klabea jotzen animatu ninduen, eta han bi instrumentu zeuden, italiar bat eta instrumentu frantses bat. Eta kasualki nire Herbehereetako iraskaslea bertan egon zen jotzen, baina gerora han irakasteari utzi zion eta instrumentuak bertan geratu ziren, baina ez zituen inor jotzen. Orduan ni hasi nintzen bertara joaten eta asko gustatu zitzaidan. Egia esan lehendik ezagutzen duen errepertorioa zen, eta nolabait sentitu nuen hori zela nire instrumentua, eta hurrengo urtean Bilboko kontserbatorioan hasi nintzen klabea ikasten, Juan Manuel Ibarrarekin, eta handik 2 urtera, Herbehereetara joan nintzen Holandara Antzinako musika ikastera. Bai, hasiera pixka bat bitxikeri moduan. Bai. Eta, musika tresna hau barrokoa da, eta ze zen nahi du maintziniko tresna bat jotzea edo badu eragozpenik edo gauza honek ekartzen ditu edo zer? Bai, barroko garaikoa izateaz gain errenazimentukoa ere bada. Esan genezake 16. mendeko musika hartzen duela, eta 17 eta 18. mendetakoa ere bai. Orduan, antzinako musika zer da? Antzinako musika edo nola jo daiteke, hau da, saxofoi talde batek antzinako musika jo dezake, Bach jo dezaket eta Bach jotzen dut, ezta? Baina guk egiten duguna approacha historikoa da. Orduan, zer nahi dugu, eurek jotzen zuten bezala jotzea, edo behintzat aldugun neurrian hori egitea, bai instrumentuei dagokienez, ze normalean kopia historikoak erabiltzen ditugu, eta interpretazioari dagokionez bai. Faksimilak erabiltzen ditugu, edizio modernoak ez ditugu erabiltzen normalean, eta edizio desberdinak edo partitura desberdinak erabiltzen ditugu musikari buruz behar duguna jakiteko, tratatuak bai, liburu asko erabiltzen ditugu eta ikasten ditugu. Bai, agian partitura hauek berreskuratzea edo zaila izango da. Bai, baina egia da gaur egun errezagoa dela. Hainbat plataforma daude interneten eta liburu digital asko daude. Bai, digitalizazioaren kontu. Eta zer da zuretzat musikaria izatea eta nola garatzen duzu alderdi hori? Musikaria izatea, jende gehienak pentsatuko du behar da praktikatzea besterik ez dela. Baina musikaria izatea igual, gure bizitzaren lehenengo fasean edo bizitza profesionalen lehenengo fasean ikastea da, eta gerora ere gure ibilbide profesionala garatzea ere bada. Orduan horretarako lana bilatu behar da,
kontaktuak egin behar dira, beste musikari batzuekin entzaiatu behar da, ikasi behar da eta praktikatu behar da. Eta horrek guztiak egiten du musikariaren bizitza. Bueno, baditugu irakaslea zarela ere, eta jotzetik bakarrik bizitza gustatuko litzaizuke, bueno, eta zergatik ez duzu egiten edo zein duzu? Jotzetik bakarrik jo daiteke, bizi daiteke, bai, baina oso pertsona gutxi ezagutzen dut batez ere instrumentuan hori egiten duenan. Posible da, baina egia da, igual urte batzuetan lan asko daukazula eta gero gutxiago orduan musikari gehienek egiten dutena da klasea eman eta horrez gain, ordutegionak badauzkazu ere lan egin daiteke eta bi gauzak kombinatzen dituzte askotan. Egia da, segurtasun ekonomiko hori izateak ere ahalbidetzen zaituela, nahi duzun lana bilatzen, hau da, nik bolo bat ez badut egin nahi ez dute egingo, eta nahiago dut igual nahi dudan proiektuetan zentratzea edo gustoko ditudan gauzak egitea. Eta, gero, txaren dezagun kontzertuei buruz, esan dezakegu zure produktua kontzertu bat dela, baina zer lan dakar kontzertu hori egitea eta zer lan dakar aurretik? Lehenengo ideia bat pentsatzen da. Egia da batzutan zuzenean deitzen dizutela, programatzaile batek deitzen dizu, eta ez dakiz zer prestatu behar dut, ziklo honetarako edo udarako hau egingo dugu. Ezer daukazu edo honen inguruan egin dezakezu. Ze batzutan ere erakunde batzuek deitzen dituzte olako konbokatorio modukoak eta gai baten inguruan, baina hori gutxitan gertatzen da. Eta normalean zuk sortu behar duzu produktua. Orduan, nahi duzun musikal nola landuko duzun pentsatu behar duzu, koherentzia daukan programa bat, normalean 50 minutu edo ordu bete horren artean egoten dena, eta zentzua daukana, bai estilistikoki eta gero pentsatzen dugu gaiak nola moldatu, tempoak desberdinak izate eta entzunentzat erakargarria izan dadin musika. Eta gero hori ikasi behar da, lehenengo fase batean musika bilatu eta irakurri egiten dugu, gero interpretatu behar da eta aste batzuetan edo hilabete batzuetan barneatu behar duzu, kontzeptu hori eta entzaiatzeaz gain musika zure buruan izan behar duzu eta azken fasean normalean entseguak egoten dira. Bakarlari gisa bada kontzertua, egiten duzuna da ranfluak egin, beste pertsona batzuentzat edo zuretzako eta bestela entzaiatu egiten da eta azkenik kontzertu egiten da. Egia da bitartean, prestatu bitartean edo gerora, formatu hori saldu behar dela. Eta normalean kulturteknikariekin eta programatzaileekin jartzen gara kontaktuan gure produktua saltzea dira. Eta, dugu bat daukazu neska batekin, zer eskainen zakezu berarekin bakarlari gisa eskainez ezina alduzuna eta ze aukera eman dizu hori du hori sortzea? Du hori sortu zen bikote hori duela 10 urte. Musikenen geundela biok, eta egia da gerora, bakoitzak bere bide hartu duela, bera Madrilera joan zen, Espainian ikasi eta gero Frantzera bueltatu zen, eta orain proiektuka egiten dugula. Eta ganbera musika horrela lantzeak ahalbidetzen du bi pertsonen arteko interakzioarekin ikastea, eta guk egiten dugun musika, 17. mendeko musika italiarra izaten da, eta oso gustuko dudan errepertorio bat lantzea ahalbidetzen du. Egia da beste proiektu batzuk ere badauzkadala edo beste artista batzuekin kolaboratu izan dudala edo bakarlari gisa, baina egia da 17. mendeko musika hori oso gustuko dudala eta berarekin urtean zenbait kontzertu eginda musika hori lantzeak asko ematen dira. Horrekin esan duzunarekin batera, beste musikari batzuekin jotzea, ze ekarpen egiten dizkizu eta bestalde, ze garrantzi dute zuretzat esperientziek arlo instrumentalean? Esperientzia hori desberdina izan daiteke,
beste pertsona batekin, txikizka batekin, edo beste abeslari batekin, delakoarekin, edo formatu txikian izan daiteke, ganbera musika eginez, 3 kote batean, 4 kotean, edo orkestra handiago batean. Eta beti izaten da interesgarria, besteen ikuspuntua baliagarria izaten delako. Eta egia da nik batez ere, Lakarka eta 16-17 mendeko musika oso gustoko dudala, eta orduan beste pertsona horiekin aurreragoko musika lantzen eta beste musika hori ezagutzea ere baliagarria eta interesgarria dela niretzako. Hori da ekarpena nire ustez. Bai, ere aldatzea... Esperientzia desberdinak izatea eta proiektu berriak prestatzea. Eta, bueno, ja bitxikaren moduan, zure musika ibilbidean zenbait anekdota kontatu dezakezu edo gertatu zaizun zerbait kontatu dezakezu? Zer zentzutan edo kontzertu berezien bat? Bai, kontzertu berezien bat edo bitxikeri moduan, anekdota moduan. Ez dakit. Igual, ez dakit, baina arraro izan zena duela 3 urte edo, Utrechteko Antzinako musika festivalean Fringe atal bat egiten dute, musikari gazteak eta ezagutarazteko, eta ara gonbidatu nindute bakarlari gisa kontzertu bat ematera sekulako leku handian eta areto nagusian. Eta grazia egin ziren, bizitzan lehenengo aldiz, kamerinoran sartu eta neska bat aurkitu nuen nire soineko balizatu nahi nuen galdetu. Eta esan nuen, jo. Ez horrezko zerbitzu. Lehenengo aldia izan da, bai. Bueno, eta azkenik amaitzeko ja, kontatu mesedez pixka bat, orain martxan dituzun proiektuak, jendeak pixka bat gehiago ezagutziko eta hori jarraitziko. Adibidez orain flauta jotzaile batekin, lagun batekin, kontzertu batzuk prestatzen ari gara gira txiki bat egiteko udan Portugalen. Bestalde hainbat kontzertu bilatu eta prestatzen ari gara uda eta aurreragoko data batzuk duarekin. Eta beste proiektu bat daukat familientzako dena edo didaktikoa dena, eta horrekin lanean ari gara. Orduan beste kontzertu batzuk ere prestatzen ari gara. Hori izan bezak. Oso ondo, mila esker etortzeagatik eta espero dugu zuen gustukoa izatea. Ikusi arte. Agur.